Negua dela nabari da, hotziten dau, lanburua badaku, eta neguan itendan gauzetako bat, hemen basogintzan, ikusten dunez baso inguruan gauz, da basoitza landaketia, eta horren inguruan berbaiteko itzordu egin du Aitor Kortabarriakin, bea tantaiko baso teknikarixa da, eta salduko esku, hau, nosatitan garai berezixa, zuaitza landaketako, zeintzu dian gure ingurutan landaketan dian zuaitzorreik, eta bestelako kontuez hitz egingo dugu beakin. Kaixo, egunon, Aitor? Aupa, egunon. Bueno, esan dut, negua jau dela, neguan murgiluta goiazela ja denporatxo bat, eta bertan epoka hontan edo itendan gauzetako da, zuaitza landaketieta ikusten du hemen, ez? Bai. Gure Bizkarrian zuaitz desente landatuta. Ez dakit, zati da negua, zerek eragiten dau negua izatia hain berezixa zuaitza landaketako? Bueno, neguan, esan zenboan, temperaturak oztu itzen die, ez da gero eta gutxi hau, eta bueno, landariak dauken estrategiaz behinak hartzitxuen neguan, baina adibidez guk bertako espeziekin gehixena diela osto erorkorrak, neguan dan ikusten dugu, ez, ostu gotatzen dabe, eta esan egun lokartu itzen dira edo. Eta eren hazkuntza vegetatibo hori geratu itzen da. Bai, lo dauela esan nahi, ez? Basua edo zuaitzak. Momentu hona da, landatzeko, landar hori asentatzeko, sustarra garatzeko, eta udaberrixan hazkuntza aukitzeko. Esan duzu, neguak hotza dakarrela, ez dakit lurra beha egoera, ez dakit, perfektuan, egoera honian egoten dela imaginatzen dut, ez? Bueno, bai, askotan euri larri behitzen da, hemen Euskal Herrian, batez iparraldian, badakigu, golpetik euri handixa, gero lehortiak, bai komeni da, temperaturak ez izatea oso altua landatzerakoan. Lehorteik ez egotia, batez sustarrak momentu horretan, delikaua dielako, ez? Bai izoztiai o bai lehortiai. Baina, gero batzutan be, ur larregi be, euri larregi batzutan kertegarritxe zen lehike, baina, bai. Azken urtietako negu udazken sasoi horrek ez dira izan oso hotzak, epelak izan dira, lehortxuak izan dira, ez dakit horrek eraginik izan dagoen azken urte honetan landatu ituzuen landariekiko edo... Bai, eragina dauka, batez be, esango nuke, negu bukarako udaberri hasierako temperatura epelak eta lehortiak eragina handia dauke. Bai da, epoka bastante kritiko bat, nun landaria landatu egun eremu berri horretan, sustarra garatu eta lehengo garapen vegetatibo hori eukibia den, oso momentu delikaua landarian dako, eta bai eukidugu azkenengo bi urtetan udaberri hasiera negu bukara oso lehor, epelak, eta gero uda lehorra be bai, eta nabari da, eta ikusten da landaria sufritzen dela, batzu lehortitzen dira, beste batzuk gutxi hasten dira. Hori izan gura notzun, eragingo dau landaketa prozesu horretan, baina gero azten danien landaria be horrek be eragina izaten dau landatu zen momentuko lehorte horrek? Bai. Gero landariak bizirauten badau, berreskuratzeko gaitasun nahiko handia edukitzen da. Azkenean, bai, baina landaren, argola handixetan be, nabarmena izaten da. Argola botatzean gero bere hazkuntza araztunetan ikusten da, nola lehorte urtietan, o zutua paso denean, horrek eragin bat edukitzen dau, gutxiago hazten die, eta beti dauka eragina eta baita be espezietan. Estrategia ezberdinak sortzen dabiz, iritzi ezberdinak be bai, baina bai dagoela uste bat eta zientziakola esaten dau, arbola espezia den, moldatzen joango diela, iparralderanzko migrazio bat gertatu leikela, eta kondizio gogor hauetara, lehor hauetara, beru hauetara, egokitutako landarak gaientzen joango diela pixkanaka. Eta hori, landaketen bitartez batzu defenditzen dabe, landara horrek, espezia horrek aukeratzea landaketetan, eta gube bakabiz, baloratzen hortara egokiten, ez? Bai. Hona etorri gara, landatuta dagotzuen zuaitz honetia, danan artera, zehazki zenbat zuaitz, zenbat hektareatan
landatu dituzue zuhaitzak? Hemen 2 hektarea dara, baina aurtengo neguan gutxi gora era 50 hektarea landatuko ditugu, Araba, Bizkaia, Gipuzkoan, leku ezberdinetan. Eta, normalian sartzen dugu hektareako, gutxienez, 600 landare sartu dira, diru laguntzak kontu gaitxik eta hola. Eta hori normalean landaketa izan dituguna 4x4 metrora landarak, irtetzen da 625 landara hektareako. Eta dana babesten ditugu tubo honekin, basa animalizek eta eskaltetzeko, eta laguntzen da landaria ondo hazten. Eta zuzen hazten, eta lehenengo urtietan babes importantea. Baina gero bai baliatzen dugu, eta importantea guretako, bakarrik gero garbitzen die fila honek, ilara honek, eta tartean irtetzen dien berezko zuhaitz ezberdinak, lagaitzen ditugu eta oso importantea die, anistasun gehiago edukitzeko, eta... Zer da landaketan dozuena? Gehien landaketan dozuena, o ez dakit espezie ezberdinak edo zuhaitz ezberdinak landaketan dozuen? Gehien bat, hemen espezie nagusisa aritza. Hemen hor dako aristitxo bat, hemen behako artia espezie pila bat. Normalitzen dugu leku bakoitzean aztertu pixka lurra, altitudia, orientazioa, eta pixkat topau espezie printzipala zein izan lehiken, etorkizunean. Eta gero laguntzaile bat, bi edo goixen jarri. Kaso askotan izaten da, printzipala izaten dien ben aritza, mendiko aritza, pixkat lur harritxu hauetara, o kondizio pixka gorra hauetara ditzuta gona, lekuren baten artia, edo pagua, eta gero espezia laguntzaile zela, astigarra, lizarra, gerezixa, gu lan itzen dugu bertako espeziekin. Hemen ikusten du nau, zehazki? Hemen eukiko dugu. Hemen dugu aritz bat, eta hemen kasu enten, aldaketa honetan, sartu erdixa aritza, eta beste erdixa astigarra. Astigarra izango ditzak zuk esan duzun laguntzaile... Hemen astigarra ez da izaten dominantia normalian, basuetan, baina agertzen da, pixka danean baso horrek aberaztu zego. Noiz landatu zebein, honeik? Oin zenbat denbora? Ointxe... Landatu barrixea dira, ez? Endala hilabete edo, eta barixean ikusiko da. Ahorzela azten dian, eta zeintzuk etorten zaila landaketa edo, ze taldetxo horren bat edo sortu dozu, sortu gura dozu? Gu momentu lan itzen dugu, kuadrilla esatetzu lanian, baso lan egitxetxuen ez, kuadrilla ezberdinekin, orten 3 ezberdinekin gabiz. Baina bai helburua tantai baso jabe kooperatiban gure kuadrilla propio egitea. Landaketetarako, desbrose, eta gero inausketetarako, entresakak, eta lan ezberdinetarako gure eta lantalde propio egitea, kooperatiba barruan, eta urrengo erronka hori izango da. Eta ez dakit, urrengo landaketa edo noiz ikia pentsatzen duzuen, ja honezkero landatu dituzuen gure dituzuen danak? Aurten saiatu udazkenean dana preparuetala ginen, eta oin neguan dana landatzen, ahalik eta azkarren. Saiatzeko, otsaile bukararako dana landatu edukitzea, ikusitza aurreko urtetan martxuan eguraldi oso epelak eta etorri diela, pixka Zego urtetik urtera ez, egokitu inbiako zarai. Gero eta negu aurrera diala, esan digun arriskutsua edo arriskuak handixoa diela, lehorte bat etortzeko, eguraldi epela bat etortzeko, eta orduan, saiatzen gabiz, ondi batzu beratze jakuz, baina ahalik eta azkarren danak bukatzen. Ez duzue, baina hemen landatu duzuen zuhaitz berdinak landatuko ez? Esan duzu moura, eremuen arabera, altitudean arabera, lursaian arabera, baldintza asko bete beharko dira, zuhaitz bat landatu edo beste bat? Hori da, danera esango nuke, igual 15 espezie landatu ditugu. Zeintzuk? Lehen esan ditutenetik aparte, igual berezitxoa agina. Agina da espezie bat bertakoa, baina bizka berezixa, gorostixa moduan ez da ostua galtzen. Ehundaka, incluso 1000-2000 urte bizidan zuhaitz da. Kondairetan eta asko azaltzen dena, mitologian, arbola berezi da, eta gero, otxalizarra, sorbus generoko beste espezie batzu, oso bakan azaltzen dela basuan, baina beren funtzio ekologiko aukena bai, eta interesgarria dena, eta pixka baitxabe, baso bakoitzan jabiak dauzkan gogo, guztuak, eta horretara moldatzen gara. Oso ondo ikusiko, orduan poliki zela azten dian, honek landatu dituzuenak, landatu zebeinak, eta aurrera hau landatuko dituzuenak.